Azkenaldian teknologia berrien zabalkuntzak abantaila asko ekarri dizkigu, baina ezin da ahaztu horiek ere alde negatiboak izan ditzaketela. Arrisku horien artean aipa ditzakegu pornografia etxeko txikienengana iristea, eta horrek haien sexualitatearen garapenean izan ditzakeen ondorioak. Egia alda hainbeste zabaldu dela, baina zein adinetan izaten dute lehen kontaktua? Zer ondorio izan ditzake gazte batengan pornografia ikusteak? Zein adinetan izan daiteke kezkagarria? Horiek eta beste galdera asko sortzen ari dira guraso izatearen lanketan. Eta programa honetan, gai honen inguruan, argi pixka bat eskaintzea da helburua. Animatzen? Orain arte ez genuen inolako ikerketarik gazteek pornografia zein adinetan edota nola ikusi edo kontsumitzen ari diren jakiteko. Baina Save the Children erakundeak 2020ko irailean gaiaren inguruko lehen ikerketa txostena kaleratu zuen. Noizbait pornografia ikusi alduzu? Ondorengo erantzuna dugu. 13 eta 17 urteko gazteen artean inkesta egin dutenen 62,5%ak noizbait pornografia ikusi duela aitortu du, internet bidez edo beste bideak erabilita. Sexuari erreparatuta ezberdintasun handia ikus daiteke. Mutil gehiago ikusi dute neskek baino. Nesken 18,8,9ak eta mutilen 87,5ak baiezkoa erantzun dute. Pornografia ikusi duten adina. 43,8ak 6 urtetik 12 urtera bitartean ikusi du, eta 46,2ak 13 urtetik 17 bitartean. Pornografia lehen aldiz ikusteko bataz besteko adina 12 urtekoa da, 12,5 neskentzat eta 12 mutilentzat. Nolakoa izaten da lehen aldi hori? Inkesta erantzun duten 51,2ak sarbide hori berdinen artean ematen dela diote, alegia lagun edo gelakideekin. Mutilen artean gizarteratze prozesu bezala bizi da. Lehen aldizkariak edo pelikulak partekatzen ziren eta orain memeak, gifak, argazkiak edo estekak. Haien asmoa ondo pasatzea dela azpimarratzen dute. Iragarkiak. Internet zabaldu denetik pop-ups edo leiho emergenteak asko ugaritu dira. Horiek dohaineko plataformetan agertzen dira gehien bat, gazteek, pelikulak, serieak edo programak deskargatzen dituztenak. Nesken 17,4ak pornografia lehen aldiz bideo honen bidez ikusi duela adierazi du, beraz modu akzidental batean izan dela. Zuk nahi ez duzun edukiak ikustea online biolentzia bezala izendatuta dago. Bilaketa aktiboa bakarka. Mutilen 28,5 bideo honen bidez sartzen da, alegia bakarka bilatzen du. Bideo hau 11 urtetik gorakoena da, gazte hauek ez baitute egiten, eta ez da izaten lehen aldia pornografia ikusi dutena. Baina nola ikusten dute? 83,9ak intimitatean ikusten du, eta hemen ezberdintasuna aurkitzen dugu neskekin alderatuta. Nesken 12,4ak beraiek osatutako taldetan ikusten dute. Eta zenbat? Nerabeen 78,2ak azken 30 egunetan pornografia ikusi du. Berriz ere sexuei erreparaturik ezberdintasuna aurkitu dezakegu. Mutilen 81,6 eta nesken 40,4. Zer ikusten dute? 88,5ak dohaineko pornografia ikusten du. Eta zerren bidez ikusten dute? Gehien bat, beraien smartphonetan ikusten dute gazteek pornografia. Zeintzuk dira haur eta gazteengan pornografia hain gazte ikusteak sor ditzakeen ondorioak? Oraindik, haien esperientzia erotikoak izan ez dituztenez, pornografia ikusten dutena egia moduan hartzen dute. Helduek pornografia beste ikuspegi eta helburu batzuekin erabiltzen dute. Adibidez, excitazioa. Eta bertan azaltzen diren harremanak fantasiatzat hartzen dituzte.
Gazteen kasuan ordea, fantasia dela dakiten arren, fantasia eta errealitatearen arteko muga hori ez dute hain garbi izaten. Bestetik, eta datuetan azaltzen ez den arren, gazteek partekatzen dutena askotan ez da pornografia, zirko erotikoa baizik. Eta honek zer esan nahi du? Pornografiaren irudik latzenak, harrigarrienak, gogorrenak ikusi eta partekatzen dituztela. Adibidez, ukabilkadak aluan sartzea bezalako eszenak, hauen helburua ez da excitazioa lortzea, baizik eta ikuslearen arreta deitzea. Irudi guzti hauek helduentzat desatseginak diren bezala, gazteentzat ere badira, baina era berean deigarriak egiten zaizkienez ez diote ikusteari eta partekatzeari uzten. Bai pornografiarekin eta baita aipatu ditugun azken estenekin, gazteek harreman erotikoaren ideia batzuk egiten dituzte. Horri benetako sexu heziketa baten falta gehitzen baldin badiogu, bide hori bakarrik bilakatzen da gazte askorentzat harreman erotikoetaz ikasteko iturri bakarra. Beraz, gazteek sexualitatearen irudi okerra egiten dute. Horretaz gain, pornografiak familietan gai tabu bat izaten jarraitzen du ikerketa honen arabera. Alde batetik, gazteek badakite 18 urtera arte pornografia debekaturik dagoela. Eta hori ikusten badute, legez kanpoko zerbait egiten ari direla. Beraz, ikusten dutena ez dute familiako kideekin partekatzen. Era berean, gurasoek oztopoak izaten dituzte gai hau familian jorratzeko. Gauz berria baita eta ez baitakite nola heldu. Horrez gain, gazteenen artean eragin handia izaten dute pornografia irudiek. Hau da, emozionalki ez daude prest horrelako irudiak ikusteko, eta beldurrezko pelikulekin bezala, haiengan duen eraginaren ondorioz, ezin dituzte irudi horiek burutik kendu. Gutxi batzuk gurasoengana jotzen dute kontatzera, baina gehienek ez. Eta errealitate hori bakardadean bizi dute. Eta familia bezala zer egin daiteke? Ikusi dugunez, haien gailuetan ikusten dituzte horrelako edukiak. Beraz, alde batetik, horien erregulazioa da lehen bidea. Hor, aukera ezberdinak daude. Alde batetik, erabilerako denbora epeak markatuta, kontsumoa gutxiago izango da. Eta geroz eta gutxiago ikusi, geroz eta arrisku gutxiago izango dituzte horrelako edukiak kontsumitzeko. Bestetik, garrantzitsua da geroz eta helduago jasotzea informazio hau, geroz eta ikuspegi kritikoagoarekin aztertu ditzaten. Beraz, interesgarria izan daiteke telefono mugikorra ematearen adina atzeratzea. Azkenik, badaude hainbat programa gurasoek seme-alaben telefonoak gain begiratzeko. Alegia gurasoek baimena eman behar izatea aplikazioak erabili edo jaisteko. Telefonoa erabiliko duten denbora eta egokiak ez diren hainbat eduki ez baimentzeko. Hala ere, telefonoan ez ezik, telebistan hainbat programa beraientzat egokiak ez direla uste badute gurasoek, horiek ez ikustea edo gurasoekin batera ikustea izango litzateke komenigarria. Pantailen aurrean umezurtz. Aipatu den bakardade hori ekiditeko, gailuen atzean beraiek bizi duten online mundua ezagutzea eta beraiei laguntzea dagokie gurasoei. Seme-alabek gurasoek bezala bi mundu paralelo bizi dituzte, bata online eta bestea offline mundua. Gazteek uste dute gurasoak ez daudela bertan. Beraientzat ere guztia berria delako, eta horietan seme-alabari zer gertatzen ari zaion ez jakiteko arriskua baitute. Naiz eta gurasoek edukian bukatu eta haiekin pantailan egon, jakin badakite lehenago edo beranduago eduki hauek iritsiko zaizkiela. Familia sexu heziketako iturria. Lehenik eta behin, garrantzitsua eta ezinbestekoa da familiko sexu heziketa. Pantailetatik iristen zaizkien ereduak eta ideiak ikuspegi kritiko batetik ikus ditzaten. Horretarako, gai horiei heldu behar diete gurasoek, naiz eta gai zailak izan. Interesgarria da, guraso bezala, beraiek jotzea gazteengana gai hauei buruz hitz egiteko. Izan ere, beraiek ez dira gurasoengana gerturatuko. Pornografia gai tabu bat dela uste dutelako. Azkenik, epaiketak ez egiten saiatu behar dira gurasoak. Gazteenak epaituta sentitzen badira, ez dute atea zabalduko gai guzti hauei buruz familian hitz egiteko.